Prentsa irakurri dut, pentsatze kaltean, pasatzen ari dena ze disparatea. Gureak egin du zer nahi duzu esatea, politikaren esku badago artea, politikaren esku badago artea. Generoa ukatzen hain dabiltza grabe, eskuineko faxistek burmuinen abe, politiko jendea dabil alabe, zenbat hitz egiten den ezer jakin gabe, zenbat hitz egiten den ezer jakin gabe. Gertatzen zaiguna ze gauza ongi ez doa, olako eskultura bat burni brontzezkoa. Pentsatzea gertatzen da ezinezkoa, izan zitekenik emakumezkoa, izan zitekenik emakumezkoa. Patriarkatuan nola dagoen artea, zer da gutxi batzuen eskaparatea, zer aurre ikusi zuten gizona izatea, barkatu baina ez da kasualitatea, barkatu baina ez da kasualitatea. Emakumea zenik brontzezko leyenda, igual esateko azkartxo omen da, aieskuin politiko zuzea zienda, gizona zela azkar esan zenuten ba, gizona zela azkar esan zenuten ba. Misoginiak gure ezurretan darrai, hori baita historian gorputzen bizigai, egungo pertsonekin antzekoa da ai, norbere generoa ez dute onartu nahi, norbere generoa ez dute onartu nahi. Iragana eta oraina gaur harremanean, ze histori brontzezko zuloan barnean, ai politiko hori zatoz aidanean, dakienari utzi zaiozu lanean, dakienari utzi zaiozu lanean. Dakigun ontzat egin berria hobia, gaientzen da betiko oien teoria, zer gertatzen da bada betiko historia, garaiek idazten dute historia, garaiek idazten dute historia. Batzuek garai eta besteak garaitu, naiz artedun jakintzez ni enaizen blaitu. Neri iruditzen zaita azalpena aitu, gizona behar dola bururik ez baitu, gizona behar
gratula, bururik ez baitu. Hori esan zenezan nengon itxaroten, gizona izateko zenbat itxaropen, ba ez pentsatu bitan burmuin aina lorpen, emakume izan da moztu egin zioten.